Bueno, ba, ongi etorri dan hori barrero. Atzen aiz amaitzuteia Jokotenian zigarren edizinogaz aurrera ingo dugu. Eta horretarako nigaz dau Edurne Larraza, irakaslie, ikerlarize eta ingenierize, ez? Ba, bere jardunari buruz hitz egiteko. UPV EHUko Informatika Fakultateko Konputagailuen Arkitektura eta Teknologia Saileko irakaslie da gaur egun. Ba, bueno, ibilbide luzi eukin deu, ba, bere ibilbide profesionalan zier, ez da, azken finean. Torri buruz behar burruet hitz egin gozko. UPV ba, bueno, atzespe informatikan, euskareran eta euskarien da eskuntzan triangeluen mobitzen da, ez? Eta horregatik, ba, UPV-ko kidie da. Informatikan irakaskuntzan egitzen dugu ikerketie adian taldeko kide gisa eta jolasmatika proiektua zuzentzen dugu 2016-2017 ikasturtetik. Informatikaren irakaskuntza lehen eskuntzaraino eramateko helburuarekin, ez? Informatikaren irakaskuntza dela eta hasi da mai jolasan eta bideojokuen mundu ezagutzen eta horri buruz itxekin gozku bere aurkezpenien, bai? Orduan Edurne zuretzan dira. Eskerrik asko, gonbidapen honengatik. Bueno, aurreko hizlariek gardenki, bueno, zea gabe egin dute aurkezpena, baina ni hezkuntza mundutik nator eta zaila egiten zait, osea beti behar detolako laguntzaile bat. Orduan, bueno, hemen gaur kontatuko dizuet pixkat zergatik bueno, zergatik nagoen ni hemen hori da nire buruari egiten diodan galdera. Nire lehen urratsak bideojokoen munduan, lehenengo bigarren eta hirugarren proiektua, zeren ja bauzkat hiru. Eta pixkat etorkizunean nola jarraitu nahiko nukeen eta bitxikerian bat. Orduan, esan dizudan bezala, osea zergatik nago ni hemen. Ja da bigarren saioa egiten dudala bideojokoen inguruko jardunaldi batean. Eta oraindikan ez dut ondo ulertzen, zeren ez naiz ez bideojoko zalea, ez bideojoko garatzailea. Orduan da pixkat berezia. Landerrek esan duen bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakaslea naiz. Jolasmatika proiektua zuzentzen dut eta jolasmatikaren helburua da mai jolasen bidez informatika irakastea lehen eta bigarren hezkuntzan. Eta jolas horrek norbait konfunditu zuen eta horregatik nago hemen. Baino egia da, ba bueno, nere ikasgaietan bai dira urte batzuk ja bideojokoen garapena erabiltzen dudala irakaskuntza metodologia gisa. Ordan horren inguruan arituko naiz gaur. Nere lehenengo urratsak bideojokoekin edo bideojokoen munduan izan ziren tesiarekin hasi nintzenean. Tesian buelta asko eman nituen, ba, proposatzen zizkiaten gaiak ez nituelako atsegin. Ahotsaren ezagutza eta horrelako kontuekin matematika piloa atzetik eta zailak egiten zitzaizkian eta halako batean esan ona berneri irakaskuntza gustatzen zait. Orduan, irakaskuntzara dedikatuko naiz, bete-betean, eta hori erabiliko dut, tesi gai gisa. Eta momentu horretan ari nintzen konputagailuen egitura ikasgaia irakasten. Konputagailuen egituran irakasten dugu, bori, konputagailuak barrenean nola osatzen diren, ze osagai dauzkaten, nola funtzionatzen duten osagai horiek. Eta egia esan, bertan sarrera irterako azpi sistema lantzen dugu, sarrera irterako azpi sistemak kontrolatzen ditu konputagailuaren periferiko guztiak. Eta claro, hori da konputagailuaren barrenean. Oso gai abstraktoa da. Konputagailu baten erabiltzaile batek ez du zertan jakin behar ezer horri buruz. Eta orduan praktikak behar beharrezkoak ziren. Nola bait ikasle horiek sartzeko gaian eta pixkat uki ezina dan hori ukitzeko aukera izan dezaten. Kontua zan, 2009 urtea ingurua zala eta gure praktikak egiten genituen Windows 95-ean.
ja, Windows 95-tik 2009-garren urtera ba zeuden ba beste 6 edo 7 bertsio berri. Baina zer gertatzen zen, bertsio berri guzti horiek ez zutela uzten sarrera irterako azpisistemara iristen. Zeren sistema eragileen betebeharretako bat da abstrakzio kapa egitea. Hau da, jakin beharrez izatea hor barruan zer dagoen konputagailoa erabiltzeko, eta beste zereginetako bat da konputagailoa babestea. Orduan, sarrera irterako erregistroetara iritsi baldin bagaitezke, osea, virusak sortzea da gauzarik erresena. Orduan, ja, hori, Windows 95 arte hori etzeon babestuta, baina Windows 95-tik aurrera, bai, bai, Windowsen, bai Linux, garai horretako Linux guztiak, babes hori egiten zuten. Orduan, ikasleak esaten zigoten, jo, baina eske atzeratuta gaude, informatika ikasten ari gara duela, ez dakitzen bat urteko softwarearekin, eta ez nekien oso ondo zer egin genezaken horrekin, eta bitartean neuzkan, ba, seme-alaba txikiak etxean Nintendo DS-arekin jolasten. Eta egun batean antxe ni begira nengoela nola jolasten ari ziren, ba, batean Nintendoa, osea, jokuz aldatu nahi izan zuten, eta joku aldatzeko ikusi nun makina itzali egiten zutela. Itzali, kartutxo aldatu, eta ostras, honek ez dauka sistema eragilerik. Edo behintzat oso sistema eragile simplea dauka, zeren pixkat komplikatuagoa izango balitz, aukera emango luke bertan aldaketa egiteko, eta orduan hasi nintzen pixkat horren inguruan begiratzen, ez? Erabili dezaket nik hau gure praktiketarako. Eta, bueno, ba gure inguruan nahiko librezaleak gara, eta ikusi nuen garai hortan bazeudela beste bi Nintendoaz aparte beste bi konsola open source zirenak. Pandora eta GPDX, eta horiek aztertzen saiatu nintzen. Saiatu esaten dut, zeren Pandora ezin izan nuen eskuratu, imposible. GPDX bai, baino zeuden aukerak berarekin bere gainean programatzeko eta ez nituen batere errez topatu. PSPa momentu horretan bertsio aldatuta zegoen, eta orduan bertsio zarretarako homebrewak lortu zitezkeen, baino bertsio horretarako ez. Eta egia esan, Nintendoak zeukan homebrew oso garatua, oso ondo egina, komunidadea handia zeukan, eta esan nuen, bueno, honekin geratzen naiz, eta hau aztertuko dut. Kuriosoa izan zen oso momentu horretan homebrew komunitatearekin eukin dituen elkarrizketak. Zeren nik zeozer galdetzen nuenean, ez? Erregistro hau, eta jendeak esaten zian, baina hori zertarako nahi duzu, erabili liburutegiak. Eta izan, ja, baina ezken ere helburua da, hain zuzen ere nire ikasleek ikas dezaten liburutegi horiek nola sortzen diren, zer dagoen horren azpian. Orduan, liburutegiak aztertu behar izan nituen nire kabuz, liburutegi guzti horietako kodeak. Egia esan, hor, ez dakit nork egin zuen atzerako ingenieritza, baino ni oso eskertuta nago. Zeren hori guztia gabe proiektu hau ezinezkoa izango litzateke. Orduan, lehenengo proiektu hori, sarrera irtera azpisistema konputagailuen egitura ikasgaiaren barruan. Minijokoak, kargatzen da bai. Minijoko batzuk egiten ditugu oraindik gaur egun, proiektu honekin jarraitzen dugu, egia esan ongi funtzionatzen du. Ikasleak sartu egiten dira proiektuan, interes handia jartzen dute, eta orduan ba, jarraitzen dugu berarekin. Eta egiten ditugu oso joku simpleak, ez du zabaldu nahi. Bale, ikuste dituzu horrelako kontuak. Gauza da,
zera, sprite guztiak ikasleek diseinatu behar dituztela pixelez pixel. Bai, ikusteko zer dan benetan gero memorian gordetzen dutena. Horrekin erotu egin nintzen, zeren oso modu berezian gordetzen dira datuak. Baina, bueno, gero, ba, pantalla, ukimen pantalla kontrolatzen dute, BMI-an, kontrolatzen dute ere teklatua, eta erlojua. Sistemaren erlojua kontrolatzen dute. Orduan, sistemaren erlojuarekin, bai, barra eta pelota mugitzen dira horren arabera, koordenatu guztiak kontrolatu behar dituzte, orduan oso B mailan lan egiten dute. Nik beti esaten diet, ez eske horrela B mailan, bueno, bestela ere, baina B mailan egiten duzunean dana kontrolatzeko aukera daukazu. Noski gero beti dator ikasle hori pixkat gehiago begiratzen duena interneten, pixkat gehiago saiatzen dena, eta orduan saiatzen da proiektua egiten liburutegiak erabilita. Eta orduan, bueno, hau zen ate bat irekitzeko zea bat. Bari, bazegoen, garai hartan bazegoen joko bat, ezakit jarraitzen duen existitzen, baina 100 doors. Zena, joan bartzen nuen ateat irekitzen bestearen atzetik, eta ba, pixkat hori saiatu ginen egiten. Baina gero gertatzen zitzaiguna zen, ba, irudi guztiak, ez? Ba, ikasle talde bakoitzak egiten zuen ate bat. Eta gero irudi guztiak batzen saiatzen ginenean, proiektu berean memoriak arazoak ematen zizkigun. Orduan utzi genuen eta dedikatu ginen hori ba, joko xinpletxo batzuk egitera. Ez dakit zergatik atera dan ingurukoa, pantaila osoan egon beharko luke. Bueno, berdin du. Hori da lehenengo mailan bigarren lauhilekoan egiten dugun proiektu bat. Eta horren ostean egokitu zitzaidan sistema eragileen oinarriak irakasgaia irakastea, ingelesez kasu hontan. Eta hemen, ba, claro, sistema eragilearekin ari gara, normalean Linuxekin, B mailan berriz ere, bai, saiatzen garena da sistema deiak kontrolatzen, sistema deiak erabiltzen tresnak sortzeko, konputagailuarentzako tresnak, eta hori testuzko pantailan egiten dugu. Normalean, ba, zerbitzari batera konektatuta, Linux soilean, orduan ez dago irudirik sartzeko aukerarik. Ikasleei irudigintzarena izugarri gustatzen zaie eta beti lortzen dute edo hasi karaktere bidez marrazkiak sartzen, hori beti lortzen dute. Hori nik beti esaten didala ez dala helburua. Proiektuaren helburua ez da grafikoa, baizik eta azpian dagoena. Orduan ikasgai honetan neri bururatu zitzaidana, zeren aurreko proiektuak ondo funtzionatzen zuen, ez ba, iruditu zitzaidan hemen ere jolas bat garatzea interesgarria izan zitekela, ba, testuzko abentura bat egitea. Bai, gure garaietan ni gaztetxoan nintzenean eta oraindik testu inguru bisualak eta existitzen ez zirenean jolasak onelakoak ziren, orduan agertzen ziren egoera azaltzen dizun zerbait eta horren arabera zerbait erabaki behar duzu. Ba, gure proiektu honetan ikasleek ikasten dutena da Linuxerako komandoak sortzen. Ba, CD direktorio saldatzeko, LS direktorioan dagoena listatzeko, horrelako komandoak sortu behar dituzte eta orduan sortzen duten ingurunea da karpeta bidez. Bai, direktorioak sortzen dituzte, direktorio bakoitzean daude fitxategi batzuk, fitxategi horiek daukaten edukia pantailaratu dezakete, mugitzen dira beraiek sortutako komandoen bidez, mugitzen dira gela batetik bestera,
batzutan zerbait edukiren bat edo hartu behar dute, eta orduan sortzen dute beste fitxategi bat, momentuan eskuratutako itemak edo gordetzen joateko. Orduan, hori guztia behebetikan garatzen dute. Gainera, testuzkoa izan da, inglesezko ikasgai batean gaudenez, aukera dute pixkat ingles hori lantzeko ere. Eta hortikan aurrea, hirugarren proiektua, hau berri-berria da. Aurten estreinatu dut proiektu hau. Konputagailuen arkitekturaren oinarriak ikasgaian lantzen dugu, eta kasu honetan adimen artifizialeko ikasleekin. Ingenieritza informatikoko ikasleek dauzkate 4-5 ikasgai arkitekturakoak, eta adimen artifizialekoek bakarrik bi. Orduan, ezin dugu hainbeste besteekin naina sakondu, baino azkenean azaldu behar dieguna da gutxi gora bera gauza bera. Orduan, ingenieritzakoekin pasatzen dugu denbora pila bat azaltzen, ikasgai oso bat azaltzen sistema digitalek nola funtzionatzen duten eta nola eraiki daitekeen konputagailu bat sistema digitaletatik abiatuta. Gero daukate beste ikasgai oso bat lantzen duena konputagailuen egitura. Beste ikasgai oso bat memoriak nola funtzionatzen duen eta oro har optimizazioak nola egiten ditugun. Iritsi arte paralelismoraino. Hemen dauzkagu bakarrik bi ikasgai, baino edukiak berdinak izan behar dute. Orduan, nire planteamendua izan zen pixkat jolasmatikatik abiatuta. Jolasmatikan dauzkagu mai joko batzuk erabiltzen ditugunak oinarrizko kontzeptuak, algoritmo bat zer den, bitarrak nola funtzionatzen duen, kontrol egiturek nola funtzionatzen duten, ez? For, while, if, horiek guztiak nola erabiltzen diren. Orduan, esan nuen, jolas horiek erabiliko ditut lehenengo astean kontzeptu horiek transmititzeko. Eta, karo, jolasetan askotan geratzen dira kontzeptu batzuk gehiegi ulertu gabe, ez? Jolastu gara bai, baino zalantza batzuk oraindik geratzen zaizkigu. Orduan, proposatu niena izan zen, Genialiren bidez, Geniali da erabili dudana gardenki hauek prestatzeko, Genialiren bidez, escape room bat, escape room digital bat sortzea. Eta escape room horretan landu behar dituzte, jolasen bidez landutako edukiak. Ideia da, DBH-ko ikasleentzako jolas bat sortu behar duzue, ikasle horiek zuek ikasi dituzuen kontzeptuak ikas ditzaten. Eta hau ez da kargatzen, hau ikusiko. Bale, orduan, kosta egiten zaio kargatzea. Genialik ematen du kriston aukera irudiak eta sartzeko, eta elkarrekintzak ere oso modu sinplean sartzen dira. Botoi honetan sakatzen baldin baduzu, zoaz beste irudi honetara, edo aukeratu dezakezu, jar dezakezu aukeraketaren bat egiteko. Orduan, berez, ez die programatzen ari, ez die kodetzen ari, baino bideojoko hauek jolas hauek sortzerakoan programazio kontzeptu asko sartzen dira. Zeren azkenean daukagu irudi sekuentzia bat, eta irudi sekuentzia horretan puntu batetik bestera mugitzeko aukera ematen dute elkarrekintza horiek. Gustora ere, hiru proiektuak nire ustez ikasleak erakarri dituzte eta lortu dituzte beren helburuak. Orduan, etorkizunean, jarraitu nahiko nuke honekin, gustatuko litzaidake, mahai joko gehiago eukitzea informatika irakasteko,
Eta, bueno, iaz gaimera untxiarekin jarri nintzen harremanetan, eta horrektik, horregatik nago benetan hemen. nahi nuen Minecraft erabili sistema digitalen diseinua irakasteko. Eta ba, lehenengo mailako ikasle batzuk, zeren hoiek ziren ikasgai hori ikasten ari zirenak, beraiekin kontaktatu nuen, esan zaten baietz, gustatuko litzaiekela, baino lehenengo maila gogorra da ikasleentzako, orduan hasi asteko asmoa egin zuten, baino benetan ez genuen ezertan bukatu, baino neri gustatuko litzaidake hori horrekin zerbait garatzea. Orduan, proiektu gehiago diseinatu nahiko nituzke, bai maila anitzetan ibiltzeko, hemen erakutsi ditudan hiruak dira unibertsitaterako, baino gustatuko litzaidake ere lehen eta bigarren hezkuntzarako gauzak garatzen. Eta asmoa hori beti jarraitzea, jolasen diseinua erabiltzen edo jolasen garapena erabiltzen ikasteko. Bai, ez ja jolasa erabiltzea ikasteko, baizik eta jolasen diseinua erabiltzea. Eta bitxikeria bat agindu dizuet hasieran, The Sumerian Game, ez dakit inorri ezaguna egingo zaion, baina oso gauza kuriosoa iruditzu zitzaidan, 1964. urtean garatu zen, hezkuntzarako hain zuzen ere, diseinua Mabel Adisek egin zuen, lehen hezkuntzako irakasle batek, eta zan, hori, lehenengo testu abentura bat irakaskuntzarako sortutakoa, baina kuriosoena iruditzu zitzaidana zan, zegoela, osea, garai hortako ordenadorea zalain, idazteko makina baten modukoa, ez? Paperean ateratzen zuen edukia. Baina zegoen konektatuta diapositiba proiektore batetara eta radiokaseta proiektore, reproduktore batea. Orduan, historia guztia agertzen zen paperean, baino gainera lotzen zen irudiekin eta soinuekin, eta iruditu zait, 1964. izugarrizko kontua. Eta honekin bukatzen dut. Eskerrik asko. Eta galderetarako prest. Zerana. Eta boriz ez, oin barri lasten gara galderantzako tartiegaz. Hemen badauz ez, bideojoko gintza ikesten zabitzen edo ikesti dozuen baten batzuk. Urren ez dakitxe galderen amapadiko zuen, honi lotute. Hasi nahi teni horriz. Horrela. Minecraft esan duzu kabilo zuela erakusteko. Nahiko nuke, ez nahi ziritxi. Ah, bale. Ez galdera esan posatzen, barruko redstone horrekin... Bai, claro, ni Minecraftetik abiatu nintzen, baina gero esan ziren Minecraft badagoela librea dana eta gainera aukera gehiago ematen dituenak ate logikoak garatzeko. Orduan agian hortik joango gara, baina denbora eskasa dan garai batean bizi gara eta espero dut egunen batean lortzea. Experimento polizia izango ditzen. Eta hori garrena, erakotzen zuen izumerien gero hori iruroketa laukua, hori gara egin beretan zelan programatzen da, zikera. Nola? Osa, zelan hitz egiten duzu ordenak egin batekin gara horretan? Ba, kontua zan, hori, osaz, konputagailua zan horri ikusten dugun makina hori, bueno, suposatzen dut konputagailua izango zala tresna handi bat, baino periferikoa zan hori. Orduan, hor tekleatzea bazeon, eta erantzuna agertzen zan paperean inprimatuta. Orduan, horre, gure sistema eragileetako proiektu horren antzera, agertuko ziren testua, ba, bueno, eta orain zer egin nahi duzu, nahi duzu hemendik joan, edo handik joan, edo orduan tekleatu, eta baina kuriosoa zen hori, ez? Diapositiba proiektorea, musika, eta dana
Claro, ez dakit nola erabiliko zuten. Nik irakurri nuen artikuluan jartzen zuen ikasle talde batek probatu egin zuela. Baina, garo, garai hartan ere hori, eraman beharko zituzten ikasleak gela berezi batetara, hor makina berezi horrekin, eta kontu kuriosua izango zen, bai. Konpistaturi jarraituz, ulertuten agetxik, imaginatzen dut, jukau olso era primitiboan diseinatu zala edo programatu zala, ez, ordenagailu zarroietan, eta modure batean agiatu zure irakasteko era hori, horrekin relazionatuta dago, nun, zera, zerotik edo, bueno, ordenagailuaren funtzio oso pasioietatik, ez, erekitzen dira dago. Bai, bai, zeren egia esan, gaur egun jokuak garatzeko, ez eta beharrezkoa ezagutzea konputagailuaren funtzionamendua. Baina nik ikaslei beti esaten dietez, guain gainera adimen artifizialekoekin eta lanean ari garela, ondo programatu nahi baldin baduzu, eh? Osea, gauza bada programatzea, programatzeko gaiak gara illa danok. Eta gainera gaur egun dauzkagut ingurune batzuk, aukerak ematen dizkigutenak, izugarrizko gauzak egiteko. Baina benetan ondo programatu nahi baldin baduzue eta zuen programak alik eta eraginkorren izatea nahi baldin baduzue, orduan jakin behar duzue konputagailuak nola funtzionatzen duen. Eta jakin behar duzue, hori, zuk programatzen duzun hori, konpiladore batek itzuli egiten duela, konputagailuak ulertzen duen zerbaitera, gainera saiatzen dela optimizatzen, baina saiatzen da. Zuk zuzenean programatzen baduzu mihiztadura lenguaian kodea optimizatuta daukazu bai, ala bai. Baina, garo, mihiztadura lenguaian programatzea tela. Orduan, baina, bueno, baina baldin badakigu, ez, azkenean edukiak nondik nora mugitzen diren, driver bat azken batean da, konputagailua periferikoarekin lotzen duena. Baina driverraren atzean dago hardwarea. Eta konputagailuaren hardwareak komunikatzen dira driverrekin erregistro batzukin. Osea, nik esaten diot erregistroari sakatu da tekla hau, eta tekla hau sakatu delako nahi detzuk egitea kode hau, exekutatzea kode hau. Orduan, baldin badakizu hori guztiak nola funtzionatzen duen, asko zerrexagoa da zuk programatzen ari zarenean pentsatzea nola funtzionatuko duen horrek modu egokienean. Bai, a ber, dauzkagu, zenik egiten diet ikaslei normalean lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan ari garenean magia joko bat egiten dut, asmatzen dut ze egunetan jaioa dan norbait. Eta jarraian kontatzen diet trukoa. Nire alabak beti esate dit oso mago txarran da izela trukoa kontatzen dudalako. Baino, trukoa azken batean, nik dauzkat fitxa batzuk, eta fitxa horietan agertzen dira bitarrez zutabe bakoitzean batekoak dauzkaten zenbakiak. Orduan, sarrera bezala erabiltzen dut jokoa, azaldu egiten diet bitarrak nola funtzionatzen duen, eta gero daukagu karta joko bat bitarrez. Orduan, zenbakiak doaz 0-tik 7-ra bitarrez, eta jolastu behar dute, ba, jolas tipikoak 6ko urrea edo direla ordenatzeko kartak, ez? Jarri behar duzu karta bat bestea, osea, balio bat bestearen jarraian, eta orduan horrelako jolasetan ibiltzen gara, pixkat bitarraren funtzionamendua, edo bitarrak nola kodetzen diren zenbakiak bitarrez ikasteko. Gero badaude beste joku batzuk, Moon jolasa adibidez, hori Deustoko Unibertsitateko irakasle baten hori, izenekin oso txarra naiz. Pablo Garaizar, bai, Pablo Garaizarrek garatutakoa da, eta jolaso horrek irudikatzen ditu erregistroak eta erregistroetako balioak, orduan balio zehatz batzuk lortu behar dira,
and, or, not eta horrelako eragiketak erabiliz. Eta hori oso jolas polita da. Zuen ja, rantzen behar dugu duen, ezkera. Zorri, zorri. Zorri, zorri. Zorri, zorri. Zorri, zorri.